eskutatik zela guztua ebiliko. Eta Xantire berdin, eta urduan anaia jokatuko sainen lekun, eta hauskin izangoek, zean Xantin lekun. Ordezko, bai atzo jokatu ziren, partidu luzek zituen izan, bik ondo jokatu ziren, bik ondo zebiltzek, eta, partidu polipa eskaintzei dion. Partidu polita ikusten dugun, gero berriz txapelketakoa, nola ez? Eta txapelketako norgeia okan, bi bikote on, bi bikote sendo, Olaizola eta Elkoro batetik, behar bada favorito izan litezkenak, eta bestetik berriz, Etxaniz eta Lasa ligaskari begiratuta, ez diagu ikusiola beste guztien gainetik nabarmendu denik, Jokuz eta nintzat ligaska hasi eta bukatu nabarmendu den bikoterik, etzeki zenbaterainoko garbiak ote diren favoritoak, Josean? Bueno, Etxaniz da Lasa aurretik favorito bezala sartzetuen, hortzerek, baina ez die hola beste munduko jokuikin, gora bera desentekin, eta sartu juk erdi finaletan, baina nik gehiago esperen behangati, txapelketa tristean zain die, eta Aitor Elkoro ondo bilian bitarte esan nahi dit, atzereko bi partiduk eskutatik nahiko patxale ontzalako, ondo bilan bitarte diferentzi markatuzkik. Atzen beha gauena, puske dezenteak entzezie beste atzela guzti, eta bikote honekin kontu neuki garazio. Gainetik Asier Olaizola oso ondo jokatzen ari dut, serio eta ondo, eta urrun kontu neuki garazerek. Nik uste gaur favorit izango dela. Beno, hori bigarren partiduari dagokionez, baina lehen da bizikoa hasi da, eta dagoeneko 3 eta huts aurretik dira, Inazio Tolosa eta Unai Apeztegia. 3 eta huts. Atera Eusakea Tolosak, eraman Auskinek. Apeztegia, gozo ezkerrez. Eutsi Euskinek. Errista hotz egizain dut. Motsa marrere geratu zaio eta 4 eta huts. Ez dio hasiera ona eman Euskinek partidari. Motsa marra hasi da eta ohartzerako 4 tantoren zuloa. Tolosa. Bizi atera du, erdi-erdiko sakea, eraman Auskinek. Moztu Tolosak, eraman Berraondo. Gantxoa Tolosak. Txokoan utzi du orain, baina arroegi Ormabikoa. Berraondok eta Tolosak eramatea, baina zerbait gehiago ere nahi zuen, zabalean dejada nahi zuen, eta hortarako behartu xamarturik iritsi da. Bai, peloteko bena altxatzea. Behar dute itxiek eta biltzea nahiko kostatzen, eta gainetik deja zabalein nahi izan dula usteit. Bat eta lau orantxe ikusiko dugu, hor bere burua saldu du, eta gero ez zegoen urruti, baina indartsu zioan pelota, eta orantxe ikusiko dugu, Ormabikoa Berraondok, eta hor deja da egin nahi izan du, efektua ematen saiatu da, eta txapapera egin dio. Bat eta lau, atera du Berraondo. Eraman ongi Apeztegiak. Berraondo atzera, arrotu gabe, baina indartsu. Atzera Auskinek. Eta txapara Apeztegiari. Ez zuen pelota txarra, baina behar bezala ez du jo, eta txapara bertara. 2 eta lau. Aritz Berraondo.
Lauterdian pumpa. Bizi atera du. Eta tanto. Ezker hormatik irten zaio, baina 3-4. Ez da gustora Iturrendarra. Partida hasi aurretik urdin zegoen dirua, eta orain tanto bakar batean jarri direnean berriz ere euren alde. Bai, diru urdin zeo, bai, hasieratik alateak, eta bi tantokin ala ondek. Eta honenatzea berriz. 4-3 da dela, behan alde urdin. Aurreko tantone ala zeola usteit, 4-2. Sake laburra eta gurutzatu atera du Berraondok. Toidoi eraman. Apeztegiak atzera Berraondok, ez da txarra. Ezkerrez sartu behar izan du, baztertu ere egin pixka bat, eta Antzuolarrak ezin. 5-3. Inaxio Tolosa. Sakea zen, baina oso ondo eraman du Euskinek. Apeztegia. Atzelariak nor baino nor. Tolosa. Atzera honek ere. Moztu indartsu, eraman Berraondok. Eta ederki, oso ederki, lehen da bizi moztu duenean, ederki behartu du Berraondo, eta gero pelota behe-xamarrean hartu du, baina oso ondo utzi du txokoan eta engainatu egin du. Bai, zabalea biden zijoak da txokon, altu xamarratea zaio, baina hauskin ez tekun, eta denboi getziek eman, eta ondo bile jundakoa, eta ondo bugautako tantoa. 6-3. Horri indi bine, horatzeak karririk, eta gau bile oso ondo jundek. Altuan zen, baina bat Berraondo zabalea biden harrapatuik eta ia juteik ez. Tolosaren sakea, luzea, eraman Euskinek. Ongi Apeztegia. Eraman Euskinek, Apeztegia, pelota ona du. Atzera, erki gozatzen nahi duk, Bai, oso ondo jokatzen nahi duk. Tolosa. Orain ere ongi moztu du. Berraondo. Baztertu egin zaio azkenean, Tolosa. Euskinek eskatu, baina Berraondo geraman. Atzera Euskinek. Gora. Eta gora. Apeztegiaren ezkerka da. Gora, 4-6. Eta euren pelota eskatu dute Berraondok eta Euskine.
Berraondo. Eta eramateko moduko sakea. Txapapera. 5-6. Berraondoren azken sake honen abiadura orduko 102 kilometrokoa izan da. Oso bizi ateratzen du Antzuolarrak. Eta azkenengo hau ere hala izan da. Sake gaiztoa. Eta eraman Abestegia. Oso gaiztoa zen. Txarra jarri. Eta txarra jarri. Atzera Euskinek. Moz geratu zaio Abestegiari eta ezin. Seina. Lehen berdinketa. Dirua urdin, 700.000 azpitik. Mot xamar geratu zaio eta ezker horma ere hortxe zuen Abestegiak. Erdi-erdira atera du Berraondok, eraman Abestegiak. Atzera Berraondo. Ongi Euskin. Berraondo. Atzera, bikain. Az eskuinka da. Berriz ere atzera. Eutsi Abestegia. Euskin. Berraondo. Atzera. Berriz ere atzera Berraondo, gorain ez du nahi gaina gozatu. Euskinoi bai. Larri baina barruan. Atzera Euskinek. Betxi Abestegiak. Atzera Euskinek, ongi. Urdinek erabat dominatzen ari dituk, atzeneko tanto hau, Abestegia lan asko inazten ari dituk. Berrando gozatzen ari dek eta... Eta zazpitik atzera Abestegia. Era pelota atzea jotzen, da bai arki bukatu gaina. Oso ondo jokatutako tantoa, Urdinek. Erabat menpean hartu dute tanto hau, Abestegiari behin eta berriz, 8 eta 9 joz. Eta azkenean gantxoa ederki gurutzatu Berraondo. Hor dugu errepikapena.
Xamarrean hartu du, baina oso ondo gurutzatuta. Zazpi eta 6, lehen aldiz aurretik urdinak. Atzera Berraondo. Txapa gainean da, txokoan deja da, eraman Tolosak. Auskin, pelota ona du. Atzera. Hori ere txapa gainean eta tanto. Bai, suerteko tantoa. Hemen errebote ingurutik txapa gaina jundek. Oso txapa gaineare. Eta gainera ezker horren. Bote handik ez dikin da arrimatu intzaio gaina. Berraondok ikusi du pelota arriskutsua zela eta ziztu bizian joan da txokora, baina ezin izan du. Begira. Oso gaiztoa zen hori. Berbertan egon ezik. Oso gaiztoa. Zazpina. Tolosaren sakea. Eta tanto. Bai, sakea erresa ematezuna. Txapazpia, lehentzio. Gorriak aurretik berriz ere, 8 eta 7. Tolosa. Hau ere erdiko sakea. Eraman Auskinek. Tolosa erasoan. Aso Berraondok eta barruan. Atzera Berraondok. Txapa gainekoa, ongi eskatu eta eraman Auskinek barruan. Berriz ere moztu amezketarrak, eraman Berraondok. Tolosa. Atzera. Ongi Auskin. Earki moztuik. Tanto, erabat menperatua dute gorriek. Eta azkenean bukatu dute. Oso ondo mugitu pelota, anaiak ondo moztuik. Bi hiru aldiz hor txokoa, baina oso pelota zailek amantzizkiek eta atzeneen hortxe bukatu tantoa, txoko on. Oso ondo jokatutako tantoa, bai. Defentsan ongi aritu dira. Berraondo eta Auskin, biek ere pelota zailak eraman dituzte, baina azkenean Tolosak moztu eta gainera erabat ezker hormari itxatsi eta utzi du pelota. 9 eta 7. Eraman Auskinek. Ea nor nagusitzen den atzean. Ez du gozatu Auskinek.
Gorriak bitantoz aurretik eta dirua urdin, Josean. Bai. Eta jokuz etzeok, hemen tanto batzutan era dominatu je, baina gaian zen ondo jokatzen dituk Gorrik. Atzera Apeztegiak. Hor minik nahi zaiok. Eta oaingo tantone bai, pelota ero inde, baina min handi nahi zaiok berra ondo hor. Txoko hortan. Ederki moztu du. Eta amargarren tantoa Gorrientzat. Eta Amezketako aurrelaria zintzurra bustitzera dator. Eta Apeztegia ere. Lan desente egiten ari dira. Baina Euskin eta Beharra ondok ez dute ez urik eta ez atsedenik behar nonbait. Tolosak aterako du sakea. Lauterdian pumpa, atera du. Sakeak. Eraman Auskinek, ongi. Atzera Apeztegiak. Eta txartzat eman du. Neretzat ona irudizatak. Neretzat ere garbi izan da. Bietan gertu zituen txapak, bai aurreko horman eta bai ezkerrekoan, baina niri behintzat bietan balekoa iruditu zait. Ez da oso gustora Apeztegia ere, epaileari begira, ea errepikapenak ezer argitzen digun hori garbia, eta hau, ea... Hor txapa okutiko zein, Litekena. Ba, gaian zen frontoien ez dakizan marmarrik eta hotxik eta jende isilik etuek eta... Eta litekena da hor hotxa ere ateratzea ezker hormako txapa horrek. Guk geure kasko egin eta ez dugu entzun, baina litekena da hotxa ere ateratzea. Eta hasieran zuzenean ontzat emateko iruditu zaigu ere, errepikapena ikusirik, ez dago garbi esaterik, baina uste dute epaileak arrazoi zuela. Berraondo, atzera, ederki gozatuta. Apeztegia. Motz gehit zaio, baina ondo. Berraondo. Bakoitze be pelotan hobeto zebiltze, pelota honekin urdine gehiago dominatzeie. Berraondo gehiago muitze pelota hau. Ederki moztu du. Keinu orain, atzera Euskinek. Atzera Berraondo, ederki jotzen ari da. Errebote ingurutik ongi Apeztegiak. Hau kanpoa. Eta hau kanpoa, bai. Lan hona indik, Berraondo. Gozatzen ari dek, eskubin pelota bizi ateatzen zaiok. Baina ezkerrak esuerte txarrak intzailek. Pelota dezente galtzen, baina asko gehina behartutako. Goaine holako zartago gemandatzen pelotoi. Ezkerpa eta esartu zaiok, atea ondo intzaiok, baina geho ematea jundek eta zabalea atea zaiok, baina pelota asko arrimatzen ari zaiok. Eta hor, ematea jundek eta... Eta eman ere, bai, baina kanpora. 11 eta 8, eta Mila Gorri diote orain artekariek. Tolosaren sakea, erdi-erdira, eraman Euskinek.
Apeztegia. Dago nagusitasun garbirik atzelarien artean. Moztu Tolosak, atzera Berraondo. Izpazaio arrimatzen, Berraondo eskubi moztutatzaio min egiten. Hor arrimatuzko gaule min. Atzerantzu golarrak. Dotore gozatu diga Euskinek. Pelota txarra da Tolosarentzat. Berraondo. Txapa gainekoa eta tanto. Ematea jundek, Bai. eta pelotoi azkar zetorrean bote lurren junindek eta biltzekoren nahiko hauen. Txapa gainean eta bizi moztu du Berraondok. Oraintxe ikusiko dugun moduan. Atera du Berraondok, eraman Apeztegiak. Atzera Euskinek, ederki gozatuta. Hor irudien behekaldean ikusten zakezue pelotak Haze pelota mandula. abiadura darabilen eta Berraondoren Berraondo moztu duen pelota horrek abiadura galanta zuen, baina oraindik ez dute tantori bukatu. Eraman Apeztegiak. Atzera Berraondo. Deja da Zabalen eta Azpia. Ez ditu suerte gehi izaten nahi, dominatzen nahi juk askotan, Apeztegia pelota asko amaten hemen atzeko zulo ontati. Bai Berraondo eta Euskin gozatzen eta tantoan askotan zehar dominatzen nahi juk. Baina Gorrik, Anaiak eta Apeztegiak errexau bukatzei tantoa. Askotan suerte pixkatekin bai, baina tantoa bukatzen hobeto zebiltzek. Eta pasarrei gaundien hartzen nahi dena Apeztegia. Bai, lan gehi nahi nahi dena, bai, geho ikusiko du numerotan. Baina pelota asko jokotzen nahi dek, pelota pasatzen nahi zaizkie, bai Berraondore atzelari gogotik astiatzen nahi dek, hemen ikusiko du, Anaiak gutxina, alde handik gainea. Apeztegiak 89 pelotaka da, Euskinek baino 19 gehiago. Berraondo 74, Tolosa 3 gutxien, eta bai alde handi xamarraekin 47. Guztira 290 pelotaka da orain arte. Tolosa 3. Hau Sakea da ere, bai. Joearki, Euskin. Gainera mandu Euskinek, doktore benetan. Bostean jarri du ia pelota. Atzera Tolosak. Gozatua, baina txarra. Tolosak keinu. Atzera Apeztegiak. Gantxoa Tolosak. Nahiko haindik. Atzera Berraondok. Eta baztertu.
Aso apestegiak hori ere. Eta baztertu. Auskinek ez du gozatu, pelota txarra. Atzera Berraondo. Eta hau txarra, baina ea man. Defensan bikainari da apestegia. Baina ondan gozatu behar, kindik. Hori iriki bezala inaizin, baina. Ies egin dio. Trote handi xamaran zebilek. Partidua luze egingo zaio apestegiari, bai. Oso luze. Auskin. Aso Berraondok ederki atera duzulotik. Auskin. Ederki gozatuta. Apestegia. Ies eta txapara. Lehen horrela Ies egindako beste pelota batekin tanto egin du. Eta honi ere ez zion usainik hartuko. Berraondok gainean izan baliz, baina txapan bertan izan da oraingoan. Ia 3 minutuko tantoa, 54 pelotaka da. 10 eta 12. Mila gorri diote orain artekariek. Eta hoientzat partidua oso polita doa. Pare bat anturen aldearekin beti. Gola bera hundi pare. Hozte sakea mandu no gaine. Atzera Berraondo, gau ez asko gobea. Oie, aman. Hori eraman. Ezkerrezko nahi zuen azkenean eskuinez jo behar izan du Berraondok. Tolosa. Gora. Eta gora Berraondo. Horra hitzaiek mineiken. Hor puten aizaizko pelota asko. Zulo hortan. Bai, ezkerren, arrimature asko intziek, beste atzutan suertekin bai. Anaiak ondo bilatu ziok ezkerra, beste pelotatzutan da dezente pelota galdu izkik ezkerrakin. Batzuk oso txarrak. Eta oaingo haue ez zuen galtzeko pelota, baina horra izaizkie zulo bilatzen. 13 eta 10. Gaintzen eskubiz, jota bikain iten nahi, gozatzen, pelota luze zebilkik. Ondo, tanto pareate indizki politek. Gaintzen ondo jokatzen nahi. Tanto bukatzeko lan desentekin zabilek, beak askotan dominatzeko belako, baina... Dena den, apestegiaren auspoa etzekiate zuten desente berotu une batzuetan, Josean. Bai, asko kargatzen nahi du jokue, atzea. Lan asko eten nahi dek, apestegia, pelota txar asko amaten nahi dek. Anaia, ez de pelota iluze bat bosteatea eta launtzekoa. Horra hurren jokatzeko pelotariek, eta hau gora. 14 eta 10. Auskinen ezkerkada gora joan da. Lau tantoz aurretik gorriak. Sakearen errepikapena. Eta oso gora joan zaio Auskinen.
Zuzeneko irudiak dira berriz ere, eta hau ozta baina iritsi eginda moztu Tolosak eta tanto 15 eta 10 antxe zegoen berra ondo, baina Anaiak ez dikei aprobetxatu, bote oina ez jartzen, ez jarri behar bezala, eta erdia moztuik eta alare ariz berra ondo ez dik biltzen jakin pelota, ez dik bildu. Eta 10. Eraman Auskinek. Atzera Apeztegiak. Earki. Auskin pelota ona du, atzera. Txoko anteja da, bizi, jaso Tolosak. Berra ondo. Pelota bendu nagoaino. Oso zaila eta ia gora. Suerte nebazebilek, txapaine iritxienake, txapainen izan ditu gehina bintzat. Eta oaingo hauek pelota oso txarra, goiko txapain gurun. Tolosa. Aldimen sartu inber zeugek, launtzeko, arna sartzeko, launek. Eraman Abestegiak. Atzera berra ondo, ederki gozatuta, zazpien bote, eutsi Abestegiak. 11 pelota zailera ematen ari da Iturendarra. Eta hau ez, hau gora. 11 eta 15. Eta hortxe egon daiteke behar bada partidu honen gakoa. Aurretik doaz gorriak, baina Apeztegia tratu ondi xamarra hartzen ari da, eta jakina nekatutakoan, motz xamar geratutako pelotak eta harrapatzea ere beti zailagoa izaten da, eta gero eta lan gehiagorekin ikusten dut. Unai. Hor zanko kanka behar bezala jarri bat ez euskean. Eta gerri sartu bare jodik, tentean zen. Berra ondo. Eraman Apeztegiak. Hau etxapa gainean. Zabalean deja da, ederki. 12 eta 15. Errapikapena. Deja da, Zabalea, ederki. Bizi gainera. Atera du berra ondo. Eta hau sakez, 13 eta 15. Zerdi patxetan dago. Unai Apeztegia. Eta 82 pelotaka da orain arte. Apeztegiak 122, Auskinek baino 29 gehiago. Alde handia da. Atzera Auskinek. Tolosa. Atzera.
Berraondo. Asko gozatzen Gauskin. Ederki moztu du Berraondok, jaso apestegiak hori ere. Atzera Berraondo. Hauskin. Oso pelota gutxi entreatzek, Auskinek, ezkerrakin oso ondo zebilek. Asko joek, behin behioetan esate jo, eta ezkerrakin asko ikasi dit. Eta zazpitik atzera ere, gero eta hobeto. Bai. Txoko anutzi Tolosak. Eraman apestegia boleo. Tolosa erasoan. Baina eskuinera mozten da zaio Berraondori. Honek urruti jartzen du pelota. Zera Auskinek. Apestegia. Berraondo. Ez da txarra. Bizi, oie. Hori ere jaso apestegiek. Atzera Berraondo. Beste bat. Eraman hori ere apestegiek. Ies egin dio Euskini. Berraondo. Ezker hormak egin jota. Eraman Tolosak. Ezkerrez azkenean Berraondo. Atzera apestegia. Gehiagi gozatu gabe. Gero eta gehiago kostako zaio gozatzea ere, Josean. Bai, lan asko egin nahi dek eta... Eta Berraondok behin eta berriz atzera jotzen du. Atzera Auskinek ere, bikain. Ikeragarri eman ziok. Eraman apestegiak. Oso arro eta gainera nabarmen. Bai, antzeman intzaio. Konfiantzai pare. Eta Tolosaren boleoa kanpora. 14 eta 15. Askotan esan izan duguna, pelota gutxi etortzen direnean, askotan gero txarretara sartu behar izaten da. Bai, ez tepe jokaldie, baina bakik pelota kentzeatik atzelari di. Trato handi hartzen nahi dek. Lau minutu terditik gorako tantoa, 84 pelotaka da, Hori ez da ez Inesio Tolosaren jokaldia, baina akina ikusten du apestegia ze pasara hartzen ari den eta nolabait pelotak kendu egin nahi. Amalau eta 15,
15 eta 10 aurretik izan ditugu gorriak eta azken lau tantoak urdin. Atera du Berraondok, sake luzea ez da pasarik. Eta tanto, 15. Dirua urdin orain. 1900 eskaintzen dute gainetik. Berraondo. Atera du Berraondok. Eraman Abestegiak. Atzera Berraondok. Bizi. Ederra izan da. Tolosari traba pixka bat ere egin dio, nahi gabe noski, atzetik pasatu behar ez daukan Tolosak eta... Bai, horretzukan kentzeik. Baina deja da oso indakoa izan dek eta, bai. Bizi atera zaio eskotik, deja da luzea. Efetokin. Txapa gainea. Begira. Txapa gainen esan nahi dit, oso justu izan dela, ondo botatakoa. Eta etxik diritsiko zen, baina beak belekutitzakoan kentzeik. Eta anaia behatzetik bueltan pasada hartzakoan da. Eta 17 garrena urdinentzat. Abestegiak sake hori ezin izan du eraman. 17 eta 15. Eta gauzak asko aldatu ditu. Josean, azken 7 tantoak urdin. Bai. Ben pelota binditzen nahi dek, guaine pelota hau txarra hauen, sake gaizto hauen. Atzela ikentzeat isartuek. Eta kanpoa, eramate iztik izan. Atzera Euskine. Abestegia. Atzera Euskinek. Hau ere ezkerrez galdutakoa eta ez dakit zenbat galduko zituen, baina gehienak ezkerrez galdu ditu Antzuolarrak. Bai, antzen eskubiz oso asko ematen eta serio jokatzen eta baina hor ezkerrotan gaur behintzat eta dezente aire galtzen. 16 eta 17. Eta gorriek euren pelota atera dute. Tolosa, aspaldiko partez, berak aterako du sakea. Eta gaiztoa, ongi Euskin. Gantxoa Tolosak, ez du gurutzatu, jaso Berraondok. Boti boleo. Kampo ez gora. Gora.
Auskine eskatu ziogorrea zijoaken, baina pelota bat izan dek hantxe angulo joduna, eta inogetzin espero, pelota egetzin espero bintzat horret ateako zanik, berra ondoi gainea, etorri zaiok eta boti boliaz jodik. Auskine hor gainean zegoan, baina beha ez te kontuatu. Beha pelota oso gaizki ateatzek, beha gainea jute zaiok, Auskine eskatu ziok, baina behan du. Amazazpina. Eraman Auskinek. Moztu Tolosak, jaso Berraondok. Zera Auskinek. Eraman gora. 18 eta 17 pelota txarra zuen apestegiak. Era bat. Ezkerro Arman sartu zaio. Eta berriz ere tantu bat ez aurretik urdinak. Eta partidu gogorra jokatzen ari dira. Oso gogorra. Tolosa. Auskin. Atzera Berraondo. Eskuinez asko jotzen ari da. Errebote ingurutik ezin apestegia. Pasara handia hartzen ari da Iturendarra. Begira, orain ere noraino jotuen. Ia, amargarren kuadroraino. Berraondok. Eta 19. tantoa. Urdinentzat. 22. hori. Oso gertu dute, urdinek. Eta ez asko zurrunako gorriek ere. Moztu Berraondok ongi, eraman apestegiak. Atzera Berraondo, garrotu gabe. Tolosa. Atzera Auskinek. Txapa gainean da, jaso Tolosak. Etxo gaizki. Jaso Berraondo, Tolosa. Eraman Auskinek. Ezkerziarra, jaso Berraondok. Hori ere txapa gainean. Eta larri baina balekoa. Hori ere txapa gainean. Nahiko lan badute. Baina pelota txarrak eman dizkio baino eta urdinek.
Eta Auskin aidek hartu ikeragarri ditzen, ia pelota galdu gabe, eta ikeragarri gozatzen, dominatzen, gaurre asko jogatzen aidek. Deja da, harrapatu Tolosak, Kaso Berraondok. Atzera Amezketarrak. Oaingoare aman. Beste ezkertziar bat, Sotamanoz Berraondok Kaso. Ez da kostagabea izango behintzat garaipena, edo zeinentza dela ere. Eraman Apeztegiak, Berraondo. Atzera, oso atzera, eta tanto. Frontixe launduta, baina ikeragarrizkoa mantziok, oso aurreko pelota hauen. Botea zazpiterdi zortzien, egin zien, Bai. Nik behin ematen ikusi dutera hundina, oso bertati duen, baina Frontixe inguru nuen, baina... Ikeragarri eman dio, bai, eta bai, aurreko horma jo duenean gora egin du pelota horrek, aurreko hormak ere pixka lagundu dio, baina ala ere ara joen behar da. Ia 3 minutuko tantoa, 58 pelotaka da, tanto luze asko. Tanto honetan ere izan dituzte bukatzeko aukerak gorriek, baina eutsi eta eutsi, Berraondok eta Euskinek, eta azkenean... Ondo ibili pelota nahiak, baina indarzu baino, besteke Euskinek eta Berraondok pelota asko aman die, bat da suerte pixkatekin, baina pelota zaila asko aman ziek, eta kosta zaie, bai, oain gontan tanto bukatzea. Eta begira, hauxe izan da errepikapena. Bukaera alegia. Eta begira, noraino jo duen, Nun sartu den. Ia 8an egin botea eta errebotera zioan. 18 eta 19. Auskinek utzi behar zioan, behin etzin errebote sartuko nahiak eta gaur. Auskin. Atzera Berraondo. Eta gora Apeztegiak. 20. tantoa Berraondo eta Auskinentzat. 20 eta 18. Okerra hundirik, baina txaparen gainkaldea jo eta urdinentzat tantoa. Partidu hasi denetik ordu bete, jokoaren iraupena 35 minutura doa. Atera du Berraondok, sakea oso aiztoa, eraman Apeztegiak. Hormabikoa, ederra. Eta jaso Tolosak. Haze pelota amanduna. Eta tantoa eurentzat azkenean. Berriz ere ezkerrez galdu du Berraondok. Hormabiko hori oso bizi atera zaio eta Tolosak eraman egin du, oso pelota zaila zen eta eraman egin du. Eta Berraondok berriz ere ezkerrez galdu dinko xan. Bai, horzeuke gaur, horzebilek. Gain zen bike jokatzen, baina ezkerreen gaur kontan zulo handi, ze pelota harrapatu duen, Hande hartetik. Eta gero ezkerrez Berraondok txapara. Egira, hau izan da Hormabikoa. Inork ez du etxin nahi hemen. Tolosak eta Apeztegiak unerik zailenetan ere ez dute amore eman. Eta orain ez dute emango noski. Atera Tolosak. Eta sakez tantoa, 20.
Hortxe, izan dik Auskine bi hiru sake, sake parea behintzat erdiko galdu izkik, baina gaian zen oso seguro jokatzen nahi dugu, partidu guztia. Eta atzo ere Logroñon bikain jokatuta. Partidu bikain entzin atzore. Puntxu zeo, Auskine. Eta hogeina. Eta hogeina. Atera Tolosak. Eta sake ez hau ere, 21 eta 20. Eramateko sakea hau ere. Eta orain garaipena hurbilen dutenak, gorriak, azken bisake hauek erabakigarriak gerta daitezke. Enbeste lanin, partidu zehar, da guain, bitanto zer ez galdu dituen. Atera Tolosak, eraman Auskinek, Apeztegia. 11 lan egin du eta oraindik ere ordi ardu. Atzera Tolosak. Eta Apeztegiak ezin eraman. Ezker bikaina du, baina eskuinez jarri da eta gero ezker hormak ez dio tokirik utzi. Ezker totorea du Apeztegiak eta konfiantza oso anoski ezker horretan, baina hor ez du ongi neurtu, eskuinez jarri da eta gero ezker hormak preso harrapatu du. Eta 20 bana, Josean. Emozioa azkenera arte. Partida honetan 6 berdinketa izan ditugu, ez dugu besterik izango. Azken tanto honek erabakiko baitu norgehiagoka. Artekariak jo eta kelanean. Jendea estu da bilor. 11 papeleta egin dute artekariek. Horretarako partida aproposa izan dute gainera. Berraondo, lauterdian pumpa atera du. Eraman Apeztegiak, ongi. Auskin. Ezkerrea. Apeztegia. Eraman Auskinek. Eutsi Apeztegiak, ongi. Ez dik entreatzen bate, Oso pelota gutxi entreatu gaur Auskinek. Ongi Apeztegia. Berraondo, atzera. Eta txapara joan zaio Apeztegieri. 22 eta 21. Berraondo eta Auskin azkenean garaile eta Josean partidu gogorra izan duke, lanak gogotik egin diate laurek ere. Bai, lan asko hildako partidu ondo jokatu Apeztegia urtinek atzelari asko kastiatu Begira, 652 pelotaka da, ordu bete eta bost ia 6 minutu iraundu norgehiagokak eta 37 minutura zioan jokoaren iraupena. Eta kostatakoa, eta, bueno, edozein egirabazita ere merezitakoa izango guen, Josean, eta azken unera arte emozioa gainera. Ba, emozioa izan dik, gogorra izan dik, pixka falta zai izan du zaio, pixka aurrelarik, araiak aukera gutxi izan dik, ez dik gehiagi izan, gehinen dominauta ibilielako,
Eta estadistikek gauze diote, sakez bosna egin dituzte. 11 pelota galdu ditu Apeztegiak, 4 behartutakoak, Auskinek 2 besterik ez, bat behartutakoa gainera. Sakeetan izan dituke 3 edo 4 bat eramateko mogokoak, Joxan, baina bestela oso pelota gutxi galdu. Bai, Auskinek oso partidu nahi indik. Hortxe izan di, 2 sake izan ditula, eramateko mukok eta galdu ditula, baina gainen zen pelote hon, beak aindudik, era bat aindudik gainea, eta ia bat bagarrik ez di galdu. Eta berra ondok esku izbikaine hondek, ezkerragin pelota asko galdein ziek. Eta hortxe, Apeztegiak lan asko izan di, baina gehiagi ez di gozatu, ez di dominatu. Baina iratzen bat pelota jodituen, lan asko inbehar izan dik. Auskine baino pelota mordoska bat gehiago. 174 pelotaka da Auskinek, berra ondok 157, eta alde handiarekin gutxien Tolosa 3. sartu da jokuan. Eta ez da harritzekoa, jakina, berra ondo aurrelari luzeagoa da. Tolosak aurrean bizi biltzen du pelota, baina motzean. Eta gaur Apeztegiari behartu handia eman diote berra ondo eta Auskinen artean. Beno, lehen da biziko partidu honetan 11 lan egin dute pilotariek, eta orain beste horren beste edo gehiago egiteko prest kantxaratu berri dira, beste 4